Kaixo, gaur postre bat ingo dugu. Igo ditugu donuts veganoak. Masa prestatuko dugu. Hortarako hemen daukagu irina, azukrea, gatz pixkat, legamia, hori legami liofilizatua, ekiloreko olioa, eta soja esnea. Nahastuko dugu. Eta landuko dugu hemen 5 minutu. Lehortuko zaigu, lantzean lehortukoa. Ja landu dugu masa, ez da pegatzen, orduan ja tapatuko dugu eta bikoizten utziko. Labeko paper baten, emango dugu olio pixkat, ea nola dagoen. Bueno, bikoiztu du, volumena bikoiztu du, orduan eguna da, irin pixkat botako dugu hor, eta hor bertan masa botako dugu. Zabalduko dugu. Zentimetro kolo diera emango dugu gutxi gora bera. Eta orduan noain guazen borobil batzuk, egitea. Orain, zulo bat egin dugu erdin, orduan beste molde batekin orduan hemen daukagu prestatu dugun papera eta hortxe bertan jarriko ditugu gure donutsak. Eta hauek ere jarriko ditugu. Mausanekin zein dezakegu, berriz mola batekin zapaldu, pixka batekin eta berdin ditugu dugu. Beste 3 bat dola aterako zaizkigu. Orain jarriko dugu zartaia edo lapiko bat olioarekin eta frijitu ditugu gure donutsak. Botako dugu gure donuts utziko dugu frijitzen. Alde batetikan eta gero buelta emango dugu. Alde batetikan egin zaigu, orduan goazen buelta ematea. Orain beste aldetikan egingo dugu. Minutu bat eta hemen daukagu plater bat paperarekin hona aterako dugu eta dena frituko ditugu.
Hemen daukagu glas azukrea, eta hor pixka botako dugu. Eta glasa bat egiteko, horraxe. Daukagu hemen plaka bat, paperarekin eta rejilla batekin. Eta labea daukagu beroa baino itzalita, dago epela, beroa ez epela. Egingo duguna da, pasako ditugu gure horraxe eta hor jarriko ditugu. Dena pasako ditugu eta gero labean sartuko ditugu pixkat geratzeko hor glasa pixkat. Eta hemen dezue gaurko platera.